Nik ama izan nahi dut. Seme alabak izan nahi ditut. Baina seme alabak izateko eta zaintzeko, etxe bat behar dut. Guztiok dauzkagu arazoak etxe bizitza bat lortzeko orduan. Agian kontua da, aberatsak izango bagina bezala bizi garela, eta ez dugula pentsatzen zein diren gure benetako beharrak. Etxe bizitza izateko eskubidea, duintasunez bizitzeko eskubidea da. Ez da bidezkoa lansariaren bi herenak etxe bizitza ordaintzeko erabili behar izatea. Dela hipoteka ordaintzeko, dela alokatzeko. Pentsatzeko kontua da, dudarik gabe. Zenbat diru daukat? Diru horrekin bizi behar dut. Agian pobrea naizela erabaki behar dut, eta pobreen tankeran bizitzen hasi. Espekulatzen ari dira gure oinarrizko beharrekin. Etxe bizitzarekin eta elikadurarekin, besteak beste. Esaten digute, merkatu askea dela gure sistema. Baina niri iruditzen zait, oinarrizko beharrekin espekulatzea debekatuta egon beharko litzatekeela. Debekatzen digute ba erretzea, gure hobe beharrez. Debeka desatela etxe bizitzarekin eta elikadurarekin espekulatzea, gure hobe beharrez. Etxe bizitza ez da aldatzeko balio bat, erabiltzeko balio bat baizik. Etxe bizitza negoziorako erabiltzen denean, espekulazioari bidea irekitzen zaio. Etxe bizitza disfrutatzeko da. Negozioak egiteko badira mila gauza. Etxe bizitza ondasun urria da, baina aldi berean beharrezkoa guztiontzat. Gainera, etxe bizitza duinak salneurri egokien aurkitzeko arazoek, eragin zuzena daukate jaiotza tasan. Horregatik, urte batzuk barru, ziur aski, pentsioi eusteko lan latzak egin beharko ditugu. Oinordekorik ezpadator, nork egin behar du gure pentsioak ordaintzeko lana? Gurpil batean gaude, birakada bilen gurpil batean. Gelditzen bada, akabo. Gureak egin du.